Berrogei urte baino gehiago, daramagu oroimena egiten, hemen noin, getzen. Ta hasieran hasi zen lehenengoak Iturralde taldeak, eta gero Navarralde sartu zen Orreagarekin, eta orain ja batalla de Noaingoek testigoa pasa diegu gazteei. Ordua zela eta. Elkartu gara hemen urtero bezala, pues pixka antolatzeko Noaingo guduaren oroi eguna. Eta pixka bat, bueno, guk hasi gara orain dela bi urte, ze betianik Orreagak egin du, baina, bueno, igual kriston jaleo asko zituzten, eta orduan, bueno, esan ziguten guri ere laguntza mateko, eta bi urte dara matzagu hemen urtero bezala elkartzen, eta, bueno, egiten dugu olako ekitaldi xume baino polit bat, ikusten dugulako oso garrantzitsua gure lehengo edo iraganeko kontuak orainean ere sartzea, eta oso garrantzizkoa delako konturatzea nundi gatozen, ikusteko ere nun gauden, eta nora goazen. Tero bezala hemen jarraituko dugula, tinko, gure gudariak ere pentsamenduan izaten, eta haber posible den beste urte batzutan jende gehiago elkartzea, elkarlanean, antolakuntzan, guztion pixka bat jarri bakoitzaren fruitua, eta bueno, egun polita pasatze dugula, eta hemen elkartzen gara getzen, eta gero igotzen gara ibiltzen oroitarrira, eta hori egiten dugu pues, abestu, gero hitz txiki batzuk, aurrezku bat, dore sorta bat, eskaini, eta egun polita, egia esan da, egun polita eta goxoa. Batez ere oroimena landu egin behar dalako, eta herri bat bere herriaren oroimena ez daukanik ez da existitzen. Orduan ekitaldi hauetan islatu egiten da nolabaiteko gertakari batzuk, baina gertakari horiek ere garrantzizkoa da testuinguru batean jartzea. Orduan hitz egiten da eta jakina da 1512ko konkista Iruña hartu zutela, Nafarro osoa hartu zuela Kastilak, baina askok nahi izan dute horrean iritsi eta hor bukatu izan bazan bezala Nafarroaren historia. Nafarroa beti oldartu egin izan du da eraso horren aurrean. Eta oldartze horren gune edo momentu historiko bat izan zen Noaingo batalla. Hemen Kastilaren kontra jokatu zen batalla. Horregatik egiten da ekitaldi bat, hori oroituz, eta hori garrantzizkoa da gure herriaren identitatea eta mantentzeko. Ona etorri gea, beste urteren batean ere etorri izan gera, eta bueno, ospatu beharreko edo behintzat oroitu beharreko efemeridea, eta dudarik gabe Nafar nortasunean, ezta? Eta hori izan zen, azkenean Nafarren patua aldatu zuen eta etorkizuna markatu zuen gertaera nagusia izan zen Noaingo bataia. Gero izan ziren ja beste bataia batzu nolabait ere txikiagoak. Baina, bueno, beti ere erreferentzia hauek ezin ditugu galdu, kanpotik beste erreferentzia batzuk sartzen baldin badizkigute, ba, gureak galdu egiten digute eta badirudi existitu ez direla. Eta behar bada gure nortasuna ba, beste toki batzuetatik datorkigula. Eta gogoratu behar dugu azkenean ba, efemeride historiko hauek ba, gure nafartasunean errotuta, sendo errotuta daudenak, baina badagoela beti ere prekarioa da eta badago memoria ahazteko aukera beti hor dago.